Kaixo, ongi etorria, monomioen arteko batuketa, kenketa, biderketa eta zatiketa nola egiten diren ikusiko dugu orain. Eta hortarako eskema bat dago taula moduan jarrita. Nik uste dut honekin zuentzako lagungarri izan daitekeela. Eta da, batuketa eta kenketa. Noiz egin daitezke? Antzekoak direnean, bestela ezin da egin. Zer egiten da koefizientekin? Batu edo kendu, segun batuketa edo kenketaren. Letazko atala, antzekoak direnez, berdina mantentzen da. Emaitza izango da, letazko atal berdina jarriaz. Eta emaitza zein izaten da? Monomioa eta beste batzuetan binomioa edo trinomioa edo zezin bai bada batuketa egin edo kenketa, binomioa gelditzen da. Biderketa nola egiten da? Biderketa beti egin daiteke, ez hemen bezala, ez du izan barantzekoak, beti egin daiteke biderketa. Eta ze egiten da koefizientekin, aurreko zenbakiekin bidertu, eta letazko atala zeiten da, mailok joaten dira batutzen. Eta emaitza monomio bat ateratzen da. Zatiketa noiz egiten da? Beti, zatitzailea zero ez bada, noski. Eta nola zatitzen da? Koefizientea zatitu egiten da. Komarik ez jartzeko, batzutan simplifikatuta nahikoa da, beste batzutan zatiketa egin ondoren zenbaki oso bat emango du. Letazko atalakin, mailak kendu egiten dira. Eta emaitza, hiru motatako emaitza daude. Edo zenbaki bat atera daiteke, edo monomio bat, edo zatiki algebraikoa. Hau egiteko, zatiketa egiteko, bi modu daude. Hau da, modu bat, eta gero erakutsiko zuen, bigarren modu bat. Gero zu ikusi bat duzu, zer ez zuezako gustukoena, eta nun aurkitzen zean lasaiago egiterakoa. Orduan hemen daude, batuketak, kenketak eta jarrita, guazen banan-bana egitea. Hau zer da? Monomio bat, 5 isaberbi, hau beste monomio bat, isaberbi, batuketa. Batuketak egin behar dira, bakar-bakarrik antzekoak baldin badira. Antzekoak dira, isaberbi. Orduan egiten da, koefizienteak batu edo kendu. Honek zer du koefizientea ezela? 5. Eta honek bat. Horren egin bada, 5 gehi bat. Koefizientea batu eta letazko atala berdina mantendu isaberbi. Hau zen bada, 6 isaberbi. Erdiko pausu egin behar da, ez egin daiteke buruz. Ez da derrigorrezko egitea. Hemendik honea, pasa daiteke. Bigarrena, kenketa bat da. Beti galdetu behar da. Antzekoa dira, ez. Orduan, zen da bere emaitza? Emaitza hau da. Kenketa honen emaitza hau da. Berdina kopiatzea izango litzake. Nera emazaten. Edo ez da hemen jarri. Hau da, emaitza. 7 berbi, ken, bia. Hemen, antzekoak dira? Bai, antzekoak dira. Orduan, isa delako temen isa. Orduan, zer egin behar dugu koefizientekin? Guazen jartzea. Erdi bat, eta hemen dugu, K minus. K minus da, plus. Horra jarriko dugu, gehi, erdi bat, parentesi artean biak, eta letrazko atala mantendu, isa mantentzen da. Erdi bat, gehi erdi bat, bi erdi. Bi erdi, hola, bi biren, hori bi biren da bat, eta bat ez da jartzen. Horregatik, emaitza da, isa. Urrengoa. Antzekoak dira, kenketa bat da. Bai, orduan, koefizienteak, kasu honetan, kendu egingo dugu, jarriko dugu, 4 7, eta kanpoan, A, B, berbi. Esan dugulako, letazko atala, berdina jarraitu behar dugula, izaten. 4 7, minus 3, A, B, berbi. Hau ere gine dago, eta horrein ditugu, biderketak eta zatiketak. Badakigu, beti egin daitekela, horra, beti ingo dugu. Zer egiten dira koefizienteak? Bidertu edo zatitu. Bi bider 8, eta mailak batu edo kendu. Ze ikusten ez duten bezala, berrekizuna berdina da. Horra, mantentzen da isa, eta batu egiten da. 3 gehi 2, 5. Orduan emaitza, hau izango litzake. Zatiketan. Zatiketan, zatitu egin behar dira koefizienteak, hemen jartzen du bezala. Minus 12, zati 4, minus 3, ez da? Eta horren, maila guazen kentzea,
hemen dago bi, eta hemen ez dago ezerre. Beraz, zer da hori? Bat. Ez bat duzen jartzen, da bat kamuflatu bat, desagertuta dagoena, simplifikatuta dagoelako. Biken bat, bat. Gogoratu, bat ez da jartzen, uzten dugu horrela, Ordan, hau izango zeteke, emaitza. -3 isa. Beste honetan. Zer egin behar dugu? Koefizienteak bidertu. Orduan, guazen egitea, hola jarko dituen bat, 5 bider 2, 10, bat bider 3, 3. Orduan, koefizientea bidertu dut. Eta horren, mailak batu egin behar ditut, biderketa delako. Isa behar 2, temen dugu beste bat. Zenbat isa ditugu? Isa behar 3. Eta hemen I ez dago, hemen bat dago. Horran, hau izango zeteke, emaitza. Eta azkena. Lau zatiru komarekin arteatzen da, periodikoa, ez dugu jarriko dugu, lau zatiru berdin, lau eren, eta kitzu. Zatiketa egin gabe, lau eren. Jaz? Koefizientak zatitu ditugu. Eta hor, mailak kendu behar ditugu. Hemen bat. Eta hemen bat, bat ken bat, 0. Beraz, A gabe gelditzen naiz, B berbi, B berbi, bi ken bi, 0. Orduan, horrela ez dugu jartzen, Letra gabe gelditzen da, lau eren, horrela da. Ikusten dezuen bezala, zenbaki bat atazegu, Atatzen dira, edo monomioak, edo zenbakiak. Eta esan dugu, zatik algebraikoa ere ata daitekela, ordan koazen ikustean nola izaten den. Hau da, egingo dugun azkeneko ariketa. Zatiketa bada, eta erakutsiko zuet beste modu bat egiteko. Behar bada, gehiago gustatzen zaizuen, ikusiko dugu. Hau, ikusten zuen bezala, nahiko komplikatua da, orduan egingo duguna da, zatiketa hau jarri erontara. Zati. Eta hau da, goikoa, eta hau, bekoa. Orduan, goian jarriko dut, 30 deskomposatuta, bikin 15, irukin 5, bostekin bat, orduan, hau da, 2 bider, 3 bider 5, jartzea 30, edo 2 bider, 3 bider 5, gauza bera da. Hau ere deskomposatengo dut, jarriko dut A, eta B, eta B. Hoi, goikoa. Oain bekoak. 12 deskomposatuko dut, bikin 6, bikin 3, irukin bat. Ordan da, 2 bider 2, bider 3. Gero dut, deskomposatuta A biderra, eta hemen bider B. Orduan badakigu, batuketa eta kenketak ezpada daude, eta dela badin badia biderketak joan daitezkena kentzen, goian daudenak eta behan daudenak. Hau da, izendatzailean daudenak eta zenbakitzailean daudenak. Orduan, kentzen dut, 2 bikin, 3 irukin, A akin, B bekin. Eta ze gelditzen zait, 5, B, eta behan, 2, eta A. Hau izango zateke, emaitza. 5 biren, B zatia. Hone ditzen zaiot, zatiki algebraiko bat. Lehen ikusi ez dugunak, hau izan daiteke emaitza mota bat. Horren besterara egingo dugu, ikusiko dugu, ze gustatzen zaizun gehiago. Hau, edo horren esango dizudana. Nola egiten da? Egin behar da, zatitu koefizientea, 30, zati 12 behar da, 30, zati 12, eta gero simplifikatu, noski. Gero zein badia, mailak kendu. Honek zer du? Bat. Bat, ken bi, minus bat. Hemen bi, hemen B bat bakarra dago, orduan bi, ken bat, bat. Hau izango ditzake, oan goazen hau txukun jartzera, ezta? Berdin. Ea, 30 simplifikatu egin bat dugu, 30 izango da, biak, bikin, 15, 6, eta horren biak, irukin, 5, eta hemen bi. Beraz, hemen jarberko dugu, 5 biren simplifikatuta, eta hemen A ber minus hau, A ber minus bat, joan, eramango dugu bera, minus delako, eramaten dugu bera, eta goian gelditzen da B. Eta ikusten zuen bezala, emaitza bera ateatzen da. Era batea egin da, edo beste era batea egin da. Batuketa, kenketa, biderketa eta zatiketak egiteko, nik uste dut oso ondo datokigula eskema edukitzea. Eskema mota hau, taula moduan jarrita dago, eta informazioa nahikoa dago. Zer egin behar dugu? Paperea pasa, edo bestela, kaptura pantalla bat egin, hartu, eta hor izango dizute beste bateako.
Beste bat arte, agur!